Gugean makina erramintako ekoizleak, makina handiak egiten ditugu metalezko piezak gero egiteko, adibidez, sektore askotan egiten degula, baina azkenean guk makinak diseinatzen ditugu, ekoizten ditugu gure Azkoitiko instalakuntzetan eta saltzen ditugu mundu guztian. Oraintxe, momentu honetan, fase honetan ari gara prototipo bat sortzen, izango litzateke 3 dimentsiotako inpresoren antzeko zeozer, bai? Giza gorputzak goitik eta behetik arakatzen duena iman batekin, iman permanente batekin. Eta gure nahia da, hainbat sensoreren bitartez, balore batzuk ematea, bai? Gorputzean egon daitezken gehiegikeri eta gutxikeri ionikoak bilatzeko. Erakunde publiko bezala gure helburuen nagusiena da gure biztanleen ongizatea bultzatzea. Eta ongizaten barrun ezaugarri bat potentia dana, lan duin bat. Lan duita lortzeko edo bikote hau lorek ateratzeko beharrezkoa da ondo funtzionatzea, ez? Eta ondo funtzionatzea da pertsona gustua egon lanien eta enpresa pertsonaekin gustua baita egotia, ezta? Hau sortzeko gogoak, bi aldetiken gogoak. Nik nahiko nukena da helaraztea da gizaki izate hutsa zoragarria dela. Bai. Eta hortikan aurrera dazkagun kapazitate eta iritsi gaitezken tokiak ikaragarriak direla. Azkenean helburua da enpresa bezala gaztei abia puntu bat ematea edo pixkat gerturatzea enpresako mundu hori ikasleei, ez? Nik uste beraiek momentu hontan oso zurruti ikusten dutela. Ez den beste zenbateko formakuntza dakazun, zenbateko ez baizik eta zenbateko entusiasmoarekin bizitzeko kapazitatea duzun. Eta horren arabera ere zure harretan nola kudeatzen duzun, ezta? Azkenean jarrera da nagusina, ezagutza ezinbestekoa, baina bereziki gogoak. Azkenean bizitza honetan gogoakin, ez, bizi beharren. Ez da, lanien bila bai, ez bakarriken bizitzia, ez? Giltzak lehendabiziko gauza behaien nortasuna mantentzea, ez? Ez engainatzea edo azkenean lanen ordu asko pasatzen ditugu, baina gero baita ere, pixkat kulturari adaptatzeko gaitasun hori, hizkuntza jakiteana, hori derrigorrezkoa da, eta baita mundutik mugitzeko ohitura bat edo baliabideak edukitzea. Zientzia, investigazio zientifikorako unitate oinarrizkoenak izaki bakoitza dela uste dut, bai? Eta orduan importantea da norberak balore hartzea prozesu horretan, gaitzea, bai? Azkenean da motivazioa, ez? Bizitzea motivazioa berrezkoa da, eta bizitza gauz bila da, ez da lana bilatzea, lana mantentzea, bikote izatea, familia sortzea, dena, motivazioa, zu egin behar dezun nahi dezun guztia. Holak sinisten baldin badezu, lortuko zu. Orduan, hau trasladatuz lanaren bila, berdina da, zergatik zaude hola hemen ikasten, zergatik ez den hau. Ikasteagatik edo zerbait mugitzen zaizu barrutik, aprobetxatu hau. Hau da zure indarra, eta indarra trasladatuz bizitzara. Hau da pixkate gakoa, horregatik importantia da. Hau gai izaten baldin bazea trasladatzea hau, nahita ez jendeai trasladatu zu bai. Eta jendea pentsatu du, gutxinez aukera izango bengo diot pertsona honi gogoa eukitzeagatik, ez? Interesatuko litzaiguke horrelako jendea eukitzea, elkarrizketak egiten ditugunean edo jendea nahi dugunean, horrelako jendea hartzeko aukera eukitzea, ez? Eta, horrelako klabe batzuk edo giltza batzuk ematen baditugu, nire ustez, enpresaren funtzio bat ere hori da, ez? Sozialki, badaukagu pixkat gure ardura, horrelako ikasleen gandik edo pertsonen gandik, pixkat ideia horiek finkatzeko. Paradigma desberdinetatik gatozela. Garai bateko gaude gehiago, ia nun kokatzen nahi zen, ez? Enpresa baten kudeatzaile bezala, edo kapital baten jabe bezala, edo langile bezala, bai, eta identitateak eta gure kontraesanak eta garatzen ditugu. Eta gero gaur egun ikustu dut gazteabe gehiago dela, ni nor naiz pelikuna honetan, zer dakat egiteko, zer dakat aportatzeko, nola aportatu dezaket, zer da aportazio bat, ez? Gehiago hor daudela. Eta nik uste dut bi sektore horietan dagoela gure etorkizuna. Holako ikasleek ez dakate kurrikulum bat oraindik, ez dute lan egin inon gehienetan, eta beraien aurkezteko modua da ikasi dutena eta interneten utzi duten arrastori. Eta azkenean, arrastori zainduin behar da, dauden enpresa guztiek holakoak begiratzen ditugu kontratatzeko garaian. Eta, praktika ona da, hasieratik pentsatzen hastea, horrek asko esaten digula enpresei. Nik uste dut esperientziak interesgarria diela, bereziki gazten begira. Bereik entzun behar dute, segunare gaur atera die eta ja astuta dokatela, baina zer begatzen baldin bada barrun, eta lan bila juten denean, edo praktikaren bila juten denean, eta gogoratzen baldin bada zerbait, ja baikorra izango da.